Bermeotarrak baino baserri. Bai, hor ikusi dugu hirugarren kaletikan Lur Euribarrenek eta bere mutilak kostekin zaiote. Haizeak pixka bat bultze egiten du kanpoaruntz eta horren eraginez edo pixka bat zabaldu egin dira eta segundo bat edo bi aurretik atera da laugarren kaletik Kaiku. Eta nola aldatu den estropada, maniobra ostean berriro Badoa Hondarribia, 4 segundora Zarautz eta 6 segundora Kaiku eta Urdaibai. Hemen ditugu berriz maniobrak, ikusi hirugarren kaletik Urdaibai, itin bat irekia eta oso ongi maniobra bikaina ama Guadalupekoa trainerukoek baserri. Joseba Munarriz eta Mikel Orbañanos hori ondo moldatzen dira, esperientzia hondiko jendea da eta gero indarra ere bai, hor ikusi da Ziebo ondo eman dutela eta indarran ondorioz aterare oso gogorra egin direla eta hor Zarautzerekiko 3-4 segundo ateratzea, tartekatzea lortu dutela, ez? Badoa Hondarribia orain brankaz, ikusi haizearen abiadura orain digaren txandan, bataz besteko bat aterata 13 kilometro orduko, aurrekoan 10 izan dugu, eta berriro brankaz ongi orain Hondarribia, 5 segunduko abantaila Zarautzi, 7 segundora Kaiku eta Urdaibai. Zarautz 5 segundos, Urdaibai 7, vámonos, vamos, hay que meterles pie, a ver si abogan, ¡cada equipo! Eskatzea libre da eta hortan ari da Joseba Munarriz. Horren bila doaz, 10 errenta nahi dute maniobra egiterako. Bigarren posturako orain lana guztientzat. Batioak orain erakutsi behar dira, Zarauztarrak arinagoak dira. Ikusiko dugu orain Kaiku Urdaibai, teorikoki indartsuak direna nola moldatzen diren. Enbat ontzira goazune batez. Demuestra Jacoba en la hostia. ¡Vámonos, Timbar! ¡Choco! ¡Atea! ¡Eaman! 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 Señor, ahora hori vigilatu, ¡Sube! ¡Va! ¡Va! Equipo, ahí va 15 temporadas de sacar pecho. ¡Va! ¡Sí! ¡Va! ¡Va! ¡Patada y atrás! ¡Patada y atrás! ¡Patada tatea! Sigue, honekin! ¡Ah! ¡Ah! Hondarribi Badoa, 7 segundo Zarautzi, 8 Kaiku, 9 Urdaibai. ¡Patada y atrás! ¡Patada y atrás! Segundoak ez galtzea da orain erronka gero Poparian zertxo bait errekuperatzeko asmoarekin joango dira atzeko hirurak. Baina Hondarribi poliki lehen kale horretatik brankaz Badoa, oso estropada ona egiten ari dira Hondarribiarrak baserri. Bai, eta gehien bat dute kanporako luze horietan, horre haizearen aurka eta maga txikilloren aurka horre indarran poderioz ontzia aurrera eramaten dute, ikusi dugu bigarren luzean, alderantziz Zarautze bigarren kale horretatik oso ondo moldatu dela. Poparian hobekien moldatu direnak izan dira. Bai, eta segundo batzuk jatea lortu dute, orduan hori ikusirik ere Hondarribiak hemen atera nahi du etekina 3. luze honetan. Asmatu ere egin behar da, ontzi batzuk Poparian ongi etortzeko, pixu aldetik eta hobeto prestatua dira, beste batzuk hobeto moldatzen dira brankaz, eta gauza guztiekin asmatzea oso zaila, baserri? Bai, ona hori litzake, batez besteko jatorra bilatzea baino, denak daukate beren aukera, eta aukera hori aprobetxatu nahian, horre alegintzen dira talde guziak, ez? Posik, ari dira Hondarribiarrak, hori dek dio Munarrizek. Helburua bete dute, 10 segundo bai, maniobra aurretik eta hortxe dira une honetan. Atzeko 3 ontziak 10 segundo. Hondarribik zailkapen nagusiko 3. postua du eta postu hori babesteko gaurko estropada garrantzitsua izan daiteke ama Guadalupekoa traineruko entzat. Pentsa horiok 2 puntu gutxiago dituela zailkapenean eta Pedreñak 6 gutxiago. Asko du jokoan Hondarribiak. Eta gainera psikologikoki ere irabazteko asko gaurko egun honetan. Eta txandan aurretik jote horrek ematen du poz hori, ikusi lehengoan jokatu den txandan tiranek aurretik jote horrek zelan egin dion eta Hondarribiak berdin,
gaur bere sailkapen araberako txandan ez daude lanean, eta agian etekin aterako diote, ez? Aurretik jote horrek ematen duen posagatik, ez? Hemen dira, Hondarribiarra. 15-0 Hondarribiarrentzat denbora, Tiranek hor 15 eta 30 segundoko markatu du, pentsa. Bigarren tokirako Kaiku behar bada, 9 segundora, 10 Urdaibai eta 11 Zarautz. Tartea handia beraz Hondarribiarren alde, ea orain poparian nola moldatzen diren. Atzeko 3 hoien artean beste estropa badat izango da orain Baserri. Bai, ikusi dugu hor denbora berdinean zetoztela 3. luze horretan, eta orain Kaiku zertxo bat hobeto eman du Ziaboga, lentxio sartu delagoz, eta pixka bat kalean alderantzizkoa, laugarrenetik Kaiku, 3. Urdaibai eta 2. Zarautz, horren arabera atera die Ziabogatik, baina 3 artean hori, segundo baten barruan, ez? Hondarribik errenta handia, 12 segundo Kaikuri, 14 Urdaibai, 15 Zarautz. Zarautzek azken maniobran 15 minutu eta 19 segundo, eta lehen txandako irabazleak Tiranek 15 minutu eta 30 segundo. Hemen ari gara ikusten berriz Hondarribiarren Ziaboga hori. Bizkor ondi Hondarribiarrak, eta zintzoari dira lan handia egiten. Hondarribik 11 segundo Kaikuri, 12 Urdaibairi, 16 Zarautze txanda honetan errege Hondarribiarrak. Josemi heldu haien Hondarribiko presidente gurekin, egunon berriz ere, Josemi. Atzo orezko txandatik kanpo gelitu zineten, baina gaur zain da muin eman beharra dago, aldu zuen guztia egin, eta ea goiko toki horietan sartzen zareten. Jala da, hemen ezin da deskuidatu, atzo, hor badakigu pareketasun handia dagoela, traineru guztien tartian, eta bigarrenatik zeigarrena, 11-12 segundu baldia dago, ez da asko, baina denak hor gaude, eta atzo guri tokatu zitzaigun zeigarrenak ehatzia, gaur pixat hori hobetzen dugun, ez? Liga erabakita dago, baina 3. tokiak 4. baino gehiago balio du, hori zue badakizue, baina horiok ere bai, badator bizkana bizkana. Txapelduna nahiko argi dago, ez? Baina atzetik bakotxa baditu gure gerrak ero, gure helburuak, eta zuk esan bezala guretzako 3. postu hori mantentzea gauza handia esango zen. Detaileen garrantzia, zen maniobra egin duten zurek hemen, Josa Ondariz eta Nikolo Reñanos arriskatuz eta Zarautzi berriz ere aurre hartzeko askotan zema balio duten une horiek. Egia zen, urte askotan nolako Ziaboga bat ez dut ikusi, gaurkua, eske perfecto ateri dago, bilek artista dira horretan, eta, beti ezin da ondo egin, ez, baina gaur egin duten hemen barrenen, zora garrila. Eskerrik asko. Venga, agur. Posi da Josemi heldu haien, Hondarribi aurretik 16 segundora Kaiku, 17 Urdaibai, 18 Zarautz. Haizea bera orain, luze honetan konparaketa, 6 kilometro orduko orain gutxiago, eta poparian orain zertxo bait aprobetxatu nahian hor bigarren postua jokoan dela, Urdaibai Kaiku Urdaibai, Zarautz ere ez da urruti, baina Hondarribiak kontrolpean du bigarren txanda hau, eta hemen dira, ama Guadalupeko traineruko gizonak, gaur bai estropada borobila egite. Hemen ditugu Kaikutarrak Jose Luis Kortaren mutila. Euskal Herriko txapeldun, Espainiko txapeldun. Orain muga batzuekin hemen San Miguel Ligan, baina gaur estropada txukuna egite. Erne orain Zarautzek postua jan dio, edo jan nahi dio Urdaibairi. Parean 18 segundura hortxe dira, Kaiku bigarren, Kaiku txukun. Kaiku txukun, Hondarribiak ez egitea lortu du, bere estropada egiten ari da, nik uste dute jokatzear dagoen txandari begira, eta 3 artea Kaiku Urdaibai eta Zarautzen artean, hemen dago lehia, hemen dago estropada, eta bisitasuna txanda honetan 3 ematen nahi dira. Hemen bakoitzak bere erronka du. Hondarribik gora begira zelkapenean gora, gaur eta ligako 3. postua babestea. Kaikuk gaur bigarren postua nahi du, eta Zarautzek aurre hartu nahi dio Urdaibairi. Helburu ezberdinak, baina dena ematen orain azken metroetan lau trainerua. Hondarribi 0 kalera etorri da. Ongi dato. Bai, ekipo, bai! Bai dio Amunarrize. Hondarribik amaitu du, 19 eta 59.
Bigarren Kaiku dator. Azenolako azken txampa Zarautz eta Urdaibairen artean hirugarren posturako. Bigarren Kaiku orain. Hirugarren Zarautz orain. Eta pitosta sartu dizkio Zarautzek Urdaibairi.